Eta ekonomia sustapena da, zehazki partaino naizen foru gobernu honentzat lehentasun nagusia. Ben eta berriro aipatu dugu legealdi asiratik. Tokiko enpresetan, langiletan eta pertsonetan sinisten dugu eta horregatik ekonomia berpistu eta indartzea dugu xede nagusi ezan bezala xe legealdi berri honetan. Hau baita gainera babes sozialeko sistema jasangarri izaten jarraitzeko dugun bermerik onena. Hauen eskutik etorriko da gure ustetan berpistea. Eta atzerrian ibilizareten gazteok, zuen esperientzia eta jasotako ezagutzekin suspertze honetan eragiten duzue. Kanpora irtentzeate, baina kanpotik itzule egintzeate. Iniziatiba hartu dezute, zertarako, ara joan, zuen ikasketak landu, zuen bizitza berastu, baina aldiberean begiak adi-adi zabal-zabalik zer ikusiko, eta ez hori bakarri, gero ikusitako hori landu, aztertu, hemen zer utzi dezute, ona itzulitakon zer topatu dezute, nola aplikatu daiteke ona, guri nola bait, ekarpen bat egin zuen, nola baitz, ez, <laughs> ziur, ekarpen bat egin zuen, La Fundación Altuna se creó hace más de 25 años y se creó precisamente para actividades como esta, para facilitar la salida de jóvenes vascos al extranjero, para ayudarles a que avanzaran en su carrera profesional y también para ayudarles a que reimportaran o reimportáramos el conocimiento avanzado que ellos adquirieron en el extranjero. Con bueno, el turno para Irache, Vidaola, Larrea. John Díaz Criado. Miquel Gómez de Segura, Marauri. Oyer Penacho, Alonso. Isaro Toledo, Retegui.